guztia arrapaladan esan da, nahi nituelako lehendabiziko abisuak eman, gero ere egunean zehar jasotzen eta gogoratzen jarraituko dut. Baino hasteko ordua da eta behar bezala hasteko Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiari hitza eskatuko diot, oholtza eskainiko diot, berak egin desan sarrerako mezua. Markel. Ondo. Mi esker Pili. Egunon guztioi. Eta lehenik eta behin, mila esker, kongresu honetara etorri zaretelako. Neri tokatzen zait pixka bat, sarrera itxea baita ere. Eta nire partetik behintzat, errepikatu Pilik baita ere aipatu duen kontu bat, ez? Eta bereziki, berak pixkatola pasadan aipatu du, baina nik pixka bat hori indizizitu nahi nuke, ez? Hemen gaudenetatik gehienak, 10-8 zarete emakumeak. Eta nik uste dut hor bertan ja ikusten dela daukagun arazoa. Alegia, berdintasunaren inguruan, genero berdintasunaren inguruan dagoen bete behar horretan, oraindik ere gizarten mailan ze kontzientziazio maila dagoen gizon eta emakumeen arte ikuspegitik. Alegia hor badagoela desberdintasun bat, hor ere oraindik ere kongresu honetan aipatzen den bezala. Desberdintasuna aipatu dut eta nik esango nuke gure legealdi honetan hori izango dela giltzarri importantenetako bat. Guk uste dugu bai gizarte mailan, ez azkeneko krisi ondoren bizi izan dugun egoerak sakondu egin duela desberdintasuna gure gizartean eta gure inguru guztian eta horri aurre egin beharra daukagula. Arrisku bezala esango nuke gizarte desberdintasun horrek inzidentzia oso larria dauzkalako. Gero baita ere hizkuntza berdintasunaren ikuspegitik gure herrian egin beharra daukagu esfortzu handi bat, teorian behintzat daukagun elebitasun hori elebitasun efektibo eta real bihurtzeko euskararen eta gaztelaren artean. Une honetan desberdintasuna hor ere nabarmena da. Eta gaur hemen, kongresu honetan aipatuko duguna, bi egun hauetan justu izango da gizon eta emakumeen arteko desberdintasuna gure herrian. Hori da, pixka bat ikusten duguna, enfoke nagusi bezala, legealdi honetan, gure egin behar importantenetatuko izango dela. Eta gero aipatuko dut, ez da bakarrik teoria, baizik gero praktikara emango dugula. Ez da bakarrik hitz politxa, baizik saiatuko gara hori ere gauzatzen praktikoki. Gu zergatik jartzen dugu hausnarketa hori lurraldean. Ikusten dugulako dauzkagula Gipuzkoan, Euskal Herrian ezaugarri berezi batzuk, eta ezaugarri horiek daukatela, inziditzen dutela, eta baita ere, nolait ez dauk jasotzu dutela, gizon eta emakumeen arteko desoreka hori, eta elementu oso importantea dela gure etorkizunaren zako lehenago pidirik aipatzen zuen bezala. Zeintzu dira guk egiten dugun analizian elementu nagusiak. Lehenengoa izango litzateke, nola gauden kokatuak gu Europan. Genero berdintasun indizeen ikuspegitik, Europa guztian aztertzen diren ikuspegitik, Gipuzkoa eta Euskal Herria gaude 5. Eta esango du, ze ondo ez, hainbeste herrialden inguruan gu eta erdian gu egotea 5. Eta horrek esan nahi duena da, aurrera pausoak ematen ari garela. Gu daukagu, oin da apuntatu daukat, 100.18.5 indizea. Edozen kasutan, gure aurretik daude 4 herrialde, eta 4 herrialde horiek dira iparraldeko herrialdeak, ez? Europako iparraldeko herrialdeak. Eta hoien ganako koska gurea 10 puntutik gorakoa da. Kasu honetan, indizearen gorenean dagoena Suedia da, 1.74 uste dut hortik gora daukana, 16 puntu baino gehiago gu baino indize horretan. Beraz, ikuste duzuen bezala, txukun egon gaitezke Europa mailan, batez beste horren ikuspegitik, baina herrialde aurreratuen eta iparraldeko herrialdekin parekatu zorendik ere jauzi handi daukagu. Hori guretzako oso datu relevantea da, oso nabarmentzekoa da. Hortik aurrera, nik esango nuke Gipuzkoan dauzkagula erronka batzuk, dauzkagula arrisku batzuk, esan dezakegu, eta baita ere dauzkagula evoluzioan, gure evoluzio parte baten, da ikusten ditugun elementu oso importante batzuk. Besteak beste, ikusten dugu adibidez, 2050-an, ego mendebaldeko Europa izango dela, 60 urtetik gora, pertsonak gehien edukiko dituena. Alegia, gehien zartzen ari den gizartea, da gu gauden ingurune geografikoa. Eta galdera da, hori horrela izan da, gu daukagun zartze prozesuaren inguruan, zein izan behar da herri bezala hartu behar duen estrategia. Eta estrategia horretan, adibidez, jaiotze tasa azteko politikak egin behar ditugu, hori emakumeen esku bakarrik utzi behar aldugu.
Horregatik, ematen diogu guk importantzia handia kontziliazioari, ikusten dugulako, gukune honetan bizi dugun zahartze prozesu horretan, kolektiboki gizarte osoak egin behar duela esfortzu bat horri aurre egiteko prozesu horri, Europako herrialde aurreratuetan egiten duten bezala, eta esfortzu horretan kontziliazioak daukala izugarrizko protagonismoa. Nik esango nuke, kontziliazioaz aparte, gero baita ere, erantzukidetasunak daukala importantzia. Alegia, kontziliazioa ez da bakarrik emakumeak edukitzea bere etxeko lanak egiteko denbora. Hori izango litzateke pixkat, gu daukagun arriskuetako bat, ez? Alegia, kompatibilitate hori lanarekin emakumea bakarrik egitea. Ba, hori lotu behar daukagu baita ere erantzukidetasunarekin. Alegia, bikoteak oro har diseinatzea estrategia bat, ba, dauzkan erronkei aurre egiteko. Baina, bikote bezala ez emakumeak bakarrik. Orduan, korrespontsabilitate horrek ere, ba, importantzia handi edukiko du. Es otra cuestión que a mí me parece fundamental. El hecho de que abordamos la necesidad de hacer frente a una crisis económica muy importante que poco a poco estamos superando, pero desde la perspectiva de un territorio que hace un ímprobo, un terrible esfuerzo por mantener un bienestar. Y basándose sobre todo en unas políticas sociales que en el contexto que decíamos del envejecimiento de la población cada vez tienen un costo y una necesidad de inversión mayores por parte de la administración pública y del conjunto de la sociedad. Lo decía, ¿no? En la evolución de envejecimiento, en un contexto en que nosotros somos muy conscientes de que mantenemos los estándares de bienestar en Guipúzcoa y en Euskadi porque somos un territorio industrial, porque la propia estructura industrial hace que consigamos los recursos económicos suficientes y tengamos también unos puestos de trabajo de un nivel alto que hace que las desigualdades en nuestro país también se reduzcan y se vayan atenuando. El Producto Interior Bruto del territorio de Guipúzcoa, desde la perspectiva industrial, es del 28%. Y es un índice que nosotros queremos preservar en un contexto en que corremos el riesgo de que la industria poco a poco vaya perdiendo peso. Y la pregunta que me surge es, ¿cómo mantener esa estructura industrial dejando de lado el talento de las mujeres? Es decir, ¿vamos a ser capaces de mantener esa estructura económica con esa desigualdad también en el ámbito de las empresas? Nosotros hemos hecho un análisis desde la perspectiva, como decía antes, de los índices de igualdad de género y, por ejemplo, nuestro talón de Aquiles es justo el sector económico. Es en las empresas en donde se está produciendo un estancamiento desde la perspectiva de los avances en igualdad de género. Ahí tenemos nuestro punto flaco. Pues bien, el Congreso que inauguramos el día de hoy y la estrategia de la Diputación va a incidir fundamentalmente en el ámbito económico del territorio de Guipúzcoa, en las industrias y en las empresas de Guipúzcoa. Ahí pensamos que es donde se tiene que dar un salto cualitativo precisamente para que avancemos en los índices de igualdad de género. Eta nik bukatzearen esango nuke lehenago aipatu dut, ez? Guretzako behintzat, hau ez da hitz politika bakarrik. Guk egin beharra daukagu jarri martxan ekintza bat. Eta ekintza horrek eskatuko diguna da, baita ere tresna batzuk gauzatzea. Guk aipatzen dugu, lehenago Pilik esaten zuen, guk martxan jarri dugu gizartearekin etorkizuna elkarrekin afrontatzeko tresna bat, etorkizuna eraikiz. Eta hor, ba, guk egingo dugu hausnartu, baina gero hausnarketa hori eraman nahi dugu praktikara. Ekuko dugu tresna bat izena duena Gipuzkoa Lab, eta Gipuzkoa Lab izeneko tresna horretan martxan jarriko ditugu esperientzi pilotoak. Eta gu nahi genuke esperientzi piloto horiek izatea alde batetik relevanteak, pisuzkoak, eta beste aldetik baita ere eraldatzaileak, transformatzaileak. Eta kasu honetan adibidez, guk martxan jarriko dugu, ez, genero berdintasunaren, kontziliazioen inguruan, eta jarriko dugu esperientzi konkretu bat Gipuzkoa Laben eskutik. Esperientzi hori izango da 10 enpresetan, gutxo gora bera 500 langilei eragingo dien esperientzi piloto bat. Nahi genuke gaina enpresa horiek izatea gure sare ekonomikoaren ordezkari egokiak. Alegia, ez genuke nahi sektore jakin batean bakarrik egin esperientzi horiek, baizik edatu egitura osora. Eta beraz edukitzea fotografia bat eta radiografia bat Gipuzkoan enpresa diferentek ze erronka dauzkaten, ze utxune dauzkaten genero berdintasunaren ikuspeditik, eta hor inziditu eta esperientzi konkretuak martxan jarri. Etorkizuna eraikitzek hiru elementu zeharrean dauzkan hiru elementu nagusi dauzka. Lehenik eta behin unibertsitatearen babesa,
horretarako, sakontzeko ezagutzan, eta eurek unibertsitateek babestuko digute eta lagunduko digute prozesu osoan zehar. Kasu honetan, espezifikoki gudauko egun proiektuan Euskarriko Unibertsitateak lagunduko digu. Bigarren, daukagun nazioarteratze ikuspegi baita ere, guk nahi dugu mundu mailan dauden esperientzi hoberenak hoiek geureganatu eta hoien gainetik ikasi, eta beraz, ateak eta leioak zabaldu gure foru aldundi honetan eta lurralde honetan. Gaurko kongresuak ere heltzen dio kontu horri, alegia, kanpotik etorretako esperientziak ezagutu nahi ditugu eta barneratu nahi ditugu, eta biztan da baita ere hoiek, esperientzi hoiek praktikan jarri nahi ditugu, eta gizarteratze aspekto bat ere ezin dut aztu. Alegia, guk nahi dugu gizarteak kontziente izatea zer erronka daukagun eskuartean, eta kasu honetan kongresu honek ere horretarako balioko du. Alegia, gure esfortzua bizibilizatzeko. Ni badakit hau izango litzatekeela pixka bat deklarazio adierazpen bat. Eta esan, bueno, hau egiteko asmoa daukagu, baina ikusiko dugu gero hiru urte tardean edo hiru urte inguruan ze tipotako errekorrido daukagun. Eta kasu honetan, berriro diot, lurralde bezala teorian behintzet balio batzu dauzkagu, baina gero hori realitatea eramateko momentuan dauzkagu arazo estrukturalak. Eta arazo estrukturaloi eustea eta hoiei heltzea niretzako giltzarri nagusia. Eta horretarako diodan bezala, jarri dugu martxan ibilbide bat. Guk nahi zaituztugu, etorri zareten guzti horiek, nahi zaituztugu aliatu, ez? Bide lagun, bide horretan. Eta gure partetik behintzen, nik foru aldundi honen izenean, eta diputatu nagusi bezala, adierazten nahi dut nire konpromisoa. Nire konpromisoa, legealdi honetan, genero desberdintasunak eduki behar duela ikutsu berri bat, eduki behar duela aurrera pauso bat. Eta hori gaina egingo dugula gizartearekin. Guk uste dugu, jakinda zeintzu diren puntu ahulak horietan inziditzea, ez dela erakundearen responsabilitatea inondik inora eta gurea ez bakarrik bintzat. Gizarte osoarena da. Eta guk egingo dugu martxan jarri tresna bat, konexio hori gertatzeko gizartearen da erakunde publikoen artean. Esperientzi pilotoen bidetik. Hori da guretzako berrikuntza nagusia. Hoxe da, bizkat nik esan behar nuena. Ongi etorriak berriro ere kongresu honetara, espero dut bi egun hauetan aurrera pausoak egingo ditugula, eta besteik ez balin bada ere, ba, elkarren artean ezagutza dugun ezagutza sakontzeko eta aurrera begira apustuak elkarrekin egiteko balioko du. Eskerrik asko guztiei.